Kaixo guztioi, gaurkoan elkarrizketaren tartean Juan Carlos Izagirre izan dugu gurekin. EH Bildu Gipuzkoako batzar nagusietan duen bozeramaile eta Donostiko alkate ohia. Hortaz gain, lanbidez medikua da Izagirre eta bere esperientziatik hitz egin digu, batetik COVID-19 gaitzak eragindako izurriteari aurre egiteko, osasun komunitateari eta epidemiologei kasu egin behar zaiela azpimarratzeko, eta zentzu horretan ontzat baloratu ditu Espainiako gobernuak dekretu berri baten bitartez konfinamenduan sakontzeko hartutako neurriak. Hauek berandu datozela adierazi duen arren, kritiketan ez erortzeko deia egin du, eta horiek horrela ez ditu baloratu nahi izan Jaurlaritzak eta Confebaskeko ordezkariek egindako deklarazioak. Hori bai, balorean jarriz, bizitza eta osasuna lehenetsi egin behar dela. Hortaz gain, osasungintzako profesionalekin egunero hartu emanean dagoela nabarmendu du, eta egoera honek aurrera begira paradigma aldaketa bat ekar dezakela azpimarratu du, osasungintza eta zaintza erdigunera ekarriz, eta alor horretan inbertsio publikoa bultzatuz eta murrizpena atzean utziz. Honatz, Juan Carlos Izagirrerekin izandako solazaldia. Orain abiarazi da. Nahi duzunean, Juan Carlos? Erantzuna? Bai. Bueno, etxean, sartuta eta asko ikasten, egun hauetan. Lana egitea etxetik gauza berria da, hainbatian, hainbeste egitea. Eta, ikasten ari gara alde hortatik, baina ikasten ari gara ere, horrelako krisi batek ze ondoria ditun eta zenolako gabezia ditugun ere jendarte bezala. Nik uste hemendik indartutatako gehala eta ikasitako haue balioko digutela aurrerantzean gauzak hobeto egin ahal izateko. Nik uste perspektiba epidemiologiko batetik ez dagoela zalantzarik, jakin da nola transmititzean gaitz hau pertsona batetik bestea, honena dela kontaktu aldan murritzena izatea. Eta egia da gauza batzuk ezin diala ebitatu, eta osasungintzako langileak lanean joan behar dutela, eta jan egin behar dugula, eta farmazietara joan behar dugula, baina gero eta movimentu gutxiago egon, gero eta kontaktu gutxiago egongo da, eta gero eta transmisio gutxiago. Orduan, da neurri bat egin behartzana, agian berandu, baina nik uste beti ongi etorria. Eta horrela ebitatuko dugu propagazioan hain azkarra izatea, eta ea lortzen deun, beste leku batzutan lortu ez dana ja dagoeneko, eta da eskola sartzea guztiz gure osasun sistema guztia. Hor dago netzako gakoa. Nik uste, egun hauetan askotan esaten nahi naiz, ez dela garaia kritikak egiteko, eta garaia dela, egunero dano gurea proposamenak eta mahai gainean jartzeko, eta denon artean egiteko, osasun arazoari buelta emateko, gero etorriko dira garaiak, gabeziak aztertu eta nola zuzendu egitezken, eztabaidatzeko, baina egila da, EH Bildu garaian esan zula, bertan bera utzi behartzea hauteskundeak, bertan bera utzi behartzela kanpaina, konfinamentua aldan radikalena izan behartzuela, eta pixka-pixkanaka kontuatzen gara neurri hauek ezartzen ari diela, eta esan dudan bezala gian berandu, baina ez gera lehenengoak era, dana oso askar joan da, egila da, igual inork ez genuen espero, hau danaz izanean, hain askar eta hain bortitz etorriko zala, baina esperientziak aurrekoak ikusita, zere, Txina nola intzian gauza, Korea nola intzian eta, nik uste eta aurre ikusi zitekela neurri horiek zarriko ziala eta aldan azkarren zarri, emaitzak geota hobeagoak. Eta berriro dizut, kritika egitea zaila izaitela momentu honetan, kontaktua dakat egunero lankideak, osakidetzakoak, izandakoak eta nola bizitzen nahi dian hau dana, eta osasun arazoa zein dan jakinda, eta honi nola buelta eman behartzaion jakinda nun egin behar deun lan, aztea esaten besteek izandako jarrera ez egokia izan dan edo. Baina garbi dago, zeiten deunean ekonomia eta osasuna eta balantza batian jartzen deunean,
osasunaren alde egin behar daukagula. Hoi garbi dago, inork ez du esaten ekonomia kaltetu nahi danik, baina esaten dana da momentu honetan osasuna jartzen dela lehen planoan, eta gero etorriko diala ekonomia berriz indartzeko neurriak. Eta gainea, nik uste, behin eta berriz esaten digutela, bai arlo sanitarioko jendeak eta bai arlo ekonomikoko jende askok, gero eta radikalago hartu neurri horiek hasieran, gero eta ekonomikoki ere, osasun aldetik, zalantzari gabe, baino ekonomikoki ere erresago izan daitekela geho berriro ere aurreko indarrakin abiatzea. Hori bai, pero honekin, denekin, ikastea, ze modelo ekonomikoa daukau, eta jakitea oso ondo nun gastatu nahi ditugun diruak eta errekurtsoak, eta jendia ikasi duen guain honetan zer dan lehentasuna duena eta zer ez. Eta nik uste hemen esaten dudanean asko ikasi behar deula esperientzia honetatik, bata dala osasungintza agian ezin dala ruizketakin eta tratatu dan bezala azkeneko urtetan. Bai, bueno, beraiek kezka batez ere kezka, eta kezka zentratuta bi gauzetan batez ere. Kolapsatzea sistema, beldurra badago, azken finean, mugatuta daude, den oiak eta dauden oiak, eta beste batetik segurtasun neurriak. Oraindik ere leku askoetan ez dielako izan beharko luketen bezain egokiak neurri horiek. Eta gero ere, beraiek eskatzen dute, aislamentu hau benetan zabaltzea jendartean, ze azken finean, beraiek ere, aurretik esan dudan bezala, perspektiba epidemiologiko batetik, garbi daukate, gero eta kontakto gutxiago egon, gero eta transmisio gutxiago, gero eta gaixo gutxiago. Nik uste, segurtasun neurriak importantia diala, testak, azken finean jakitea ze jende dagoen kutsatuta eta ez importantea dela, eta, nik lankide asko ditut, urteak daramate osasun gintza publiko sendo baten alde, eta garbi dutena da, hemendik ikasi beharko genukela hori, osasun gintza publiko hori, beharko dula hurrengo urtetan ere. Eta beste gauza bukatzeko osasun gintzako langile. Oso ondo iruditzen zain, oso ondo, eta gainean uste ilusio handia egiten dietela, txalo horiek egunero entzutea 8 baino goratu behar dugu lanean orain egin bezala lehen lerroan eta momentu zaila hauetan urte guztien egiten dutela lana eta askotan erreklamatuz, murrizketa gehiago ez jartzea, lankarga gehiago eta handiagoa dituzte, langile gehiago kontratatu gabe, inteinia de pila bat, hor arazo batzu daude urtetan eta urtetan maigainean jartzen dituztenak, orduan ez da kaso handilik egiten, eta ni txalo horiek bai langile hauei eta bai hauzen langileari, azken finean osasun gintzakik nahi geha, baina ni uste langile guzti dutela merezi dutela txalo bat, baina kontutan hartzea ez dela guaingo gauza bat, baizik eta defenditu beharra guztien. Ni uste gauza asko jarriko diala mai gainean, jartzen nahi diala egun hauetan krisi honekin. Azken finean, lehen mundu honetan, igual kontuatzen geha, gu ere gaixotu gaitezkela eta virus bat espaldin daukau kontrolatuta horrelako eragin negatiboa sortu dezakela, eta igual aztertu beharko genuke, bultzatu duen sistema globalizazioa eta munduko edozein gauzetan esplotazioa eta konsumismo basatia eta naturaren kontrako joeroi, oidanak beragina dituztela. Eta kontuatzen geha hemen, momentu honetan virus honekin, gu ere hauskorra gehala eta ikorra gehala usten genuna, baino erresagoa munduko beste leku askotan egunero, urtero ikusten duten bezala. Eta hoi jakinda nik uste hemen, eta mundu guztiago, esango nuke, garbi euki behar deula, ze gauzadian importanteak, eta osasuna importantea da, eta jendea ez baztertza importantea da, eta zaintza importantea da. Eta ni uste, 3 gai horiek momentu honetan oso hartu dutela zentraleia de guztia krisi honetan. Eta, ez da nik uste agian inozentegia naiz, baina nik uste jendea kontuatuko da honetaz,
eta hemendik aurrea egiten ditugun politikak joango diala bai zaintza, bai osasungintza, bai politika sozialak indartzea, eta igual horlako garrantzia ez duten azpiegitura erraldoiak dan askarrago eta gehiago konsumitzekuak eta bigarren, hirugarren, laugarren lerroan usteko. Ikusiko dugu, ustete ikasi beharko genukela danok honetatik. Bai, gauza asko aipatu dituzu. Nahi duzu moduan joan aztertzen. Bai, portzentaiak positiboenak, medikuntza eta erizaintza eta zeladoria eta administratiboak, pixkat osasungintzan lan egiten dutenen artean, garbitzaileak danak hor daude, ulertzen da kontaktua zuzena dutelako, eta ulertzen da ere testa gehienak egiten diala arlo horietan, orduan normala da ere portzentaia gehiago zentratzia horietan. Horregatik esaten da, gero eta testa gehiago egiten baditugu, agian portzentai horiek ere aldatu ingoliak pixka bat, positiboa seguruna jendartean asko zezabalagoa dago, ezmaten dian datua baino. Zorionez, kasu gehienetan, konturatu dez, virus hartu duenak, edo asintomatikoa guztiz, edo sintoma oso arinekin pasa dituelako. Baina egia da, zaindu behar dela zaintzailea, hoi beti izaten dugu, eta ez osasungintzari zuzenduta bakarrik, baizik eta zaindu behar da, jende guztia, pertsona guzti zaindu behar ditugu. Eta askotan kontuatzen gea, zaintza hori egiten deula modu oso beste erremedioik ez dagoelako eta errekurtso guzti kutsi dedikatuz. Eta hoia, pentsatzete foru aldundi guztietan ere, dala egunero daukaun gai bat mai gainean. Eta orain ere bai. Eta orain ere, ari gera lehen esan dudan bezala, modu oso proaktiboan, gobernuarekin eta hastian irutan, oitzeite dugu, nire kasuan, Gipuzkoako gobernuarekin, proposamenak eta emanez, eta asko daudez, arlo horretan zentratuta, egoitzak, etxean dauden aitonamonak, bakarri bizidian pertsonak, baztertua bizidianak, kalegorrian bizidianak, hori edanak, orain zaindu behar dira krisi batean gaudelako, baina zaindu behar dira, eta zaindu behar ditugu, eta gure lentasuna izan behar du, egunero, astero, hilabetero eta urtero. Ikustet, eta hau lehen egunetik transmititu genien, horrelako krisi baten aurrean dano batein behar dugula. Aztu behar ditugula, ze partidokoa gean, o gobernuan gauden, oposizio gauden, azken finean, dano badaukagu zera portatu, EH Bildu Gipuzkoan ditu, udal gehienak bere esku, eta bigarren indar politikoa gea, baina oidanak aparte utzita, indar politiko txigilenak ere, nolabait zera portatu badute. Eta horratik eskatu genuen hasieratik krisi mai bat. Izena batzitzaien asko gustatu, baina nik behin eta berriz esan niri izena gutxineko erutze zitzaidala, eta jarri nahi ezun izena, baina guazen biltzea eta danon artean gauzak egitea. Etzan horrelako bat egin, bira presentzialak egitea da, saiestu behar ditugula, baina telematikoki gaur egun egin daitezke, baina bai lotu deula formula bat, astean bitan irutan hitz egiten dugu foru gobernuaren ordezkariarekin, gure proposamenak eta bidaltzen dizkiogu, beraiek ere informazioak bidaltzen dugu dute, eta ni uste badagola harreman hori, baina benetan krisi mailarena pentsatzen dugu onena dela danontzako. Eta gaina gobernatzen nahi dan hori, nik uste aprobetxatu beharko lukerra horlako eskaintza bat, ze azken finean ez dut ulertzen zergatik ez da nahin garbi gelditzen denen buruetan, denon artean egiten baldin badugu, seguruna maitzako biak izango direla. Baina badago harremana, eskertzen da gaina harreman hori, guraldetik ere, eta ateratzen dianen gauza, seguruna zerikusia badute guk egindako proposamenekin. Egia da, gabeziak ere badaudela, baina hasieratik esan dizut, momentu honetan nahiago dela zentratu aportazioetan ikasi behar deula danok, eta hemendi aste hilabete batzutara ehondako gabezi hori zeintzuk izan dian aztertu, eta nola zuzendu edo hobetu aztertuko ditugu. Lehenengoa zaintzia bakoitza bere burua, ze oso importantea da, eta nik uste ez dela berdina, ze batzuk sufritzen nahi dira oso gozo gertutik pertsona galdu dutela, o gaixo dutela, hori lehenengo gauzatatzen dana da, bezarkada bat, eta
animoak eta aurre egiteko ahalegin guztiak eta elaztea, ez? Eta gero bestetik ni uste, bagia da, geota kontaktu gutxiago bali maukau, geota azkarrago soluzionatuko dira hauek eta modu arinagoa batian. Orduan, etxean gelitzean importantea da. Baina etxean gelitzea ez du esan nahi ezer ez egitea. Ni uste, balio beharko liguke, hausnarketa batzuk egitea, ze gertatuan, zati gertatuan, ze mundua, ze jendartea eraiki dugu urteetan horrelakoa gertatzeko, ze gertatzea egunero beste munduko leku askotan enteratzen eskeana, eta ni uste, balio behar digula hausnarketa sakon bat egiteko, eta hemendik indartsuagoak eta konbentzituagoak ateratzeko egin daitezkeela gauzak hobeto eta beste jendarte bat eraiki ezakegula. Nik uste, ez da erresa, danak etxean ez gaude berdin bizitzen, ez da berdina seme alabak euki, edo 1000 batian bizi, edo 60 metro karratoko etxe batian bizi, pentsatzeta gobioak ere geota handiagoak izango dela famili eta pertsona askotan, baino hau atako dugu aurrea, esan nahi dut hau etorria pasako da, eukitzan bagenu prebizio hobeagoat eta seguruna azpiegitura hobeagoat osasungintzan erresago pasako zan ere, berriz gertatu daiteke, baina ikasitakoarekin urrungoan, ea, hobetu iten dian gauzak, eta pasako da, indartxo atako gea, eta momentu honetan tokatzen da, bakoitza aldun nahitia eta aldun hortan dago kontaktu aldan gutxina eukitzea ingurukoekin. Eta aitona, ezarka da hundilat, guke baitu dano familian, eta hor ditugu, animatu ikustituzu normalian, hor bakarrik daudenak egoitzetan eta oso gogorra izan behar du, horientzako ere, animo asko, pasako da, eta berriz bezarkatzeko eta muxua eta emateko aukera izango dugu demora gutxi barru.